Kaixo, zer moduz? Bueno, lehenengo eta behin galdera bat egin nahi dizuet. Eta 5 segundutan nahi dudana da zuek pertsona ekintzaile baten pentsatzea. Orduan, 1, 2, 3, 4 eta 5. Pertsona ekintzaile baten pentsatzen aritu zarete eta gehienak buruan izango duzuena izan daiteke Facebook sortu zuena, IKEA sortu zuena, Amancio Ortega, Inditex, Zara eta enpresa guzti hauen atzetik dagoena. Pertsona hauek bai ekintzaileak dira, ideia bat izan zutelako eta martxan jarri egin dutelako, baina pertsona hauen atzean dauden ezaugarrietan pentsatu behar dugu. Ideia bat dute, aurrera eramaten dute, arazoei aurre egiten diete, lantalde bat kudeatu eta sortzeko gaitasuna daukate, eta eurek gaitasun hori ez badute ere, lantalde horretan beste pertsona batek egin dezake eurak egiteko gai ez direnak. Orduan, pertsona hauek ekintzaileak dira eta euren energia gehienak enpresa handi baten sortzen zentratu dute eta horrela arrakasta izatea lortu dutenez gu beti pertsona ekintzaile baten pentsatzen dugunean negozio bat sortu duen pertsonan pentsatzen ari gara. Eta ekimen ekintzailea honekin erlazionatzen dugu, baina gu hemen pentsatzen badugu adibidez gure kuadrillan ia pertsona ekintzaileren bat dagoen ala ez, beti bat etorriko zaigu burura eta pertsona hau gure kuadrillan egiten duena da plan berria proposatu, afari bat egin nahi denean berak deitu, jatetxe ezberdina planteatu, eta pertsona hauek ideiak dituzte eta aurrera eramaten dituzte. Pertsona hauek ekintzaileak dira, baina ez dute euren energia enfokatzen enpresa bat sortzen. Hala ere, ekintzaileak dira eta kontzeptu hau normalean ahazten dugu. Eta ekimen ekintzaileari buruz hitz egiten ari garenean, beti pentsatzen ari gara enpresak sortzen duten pertsonengan. Eta ez, ekimen ekintzaileari buruz hitz egiten ari garenean, batez ere hezkuntzan, pentsatu behar duguna da, ideiak ekintzetan eraldatzeko gaitasunari buruz hitz egiten ari garela. Pertsona ekintzailea ideia bat izango du eta ideia hori aurrera eramateko gai da. Eta oso garrantzitsua da gure ikasleak ekintzaileak izatea. Zergaitik, ze gure ikasle hauek etorkizunean existituko ez diren edo beste era batetara egingo diren lan postu batzuetarako hezituak izaten ari dira. Orduan, egoera berri hauetara moldatzeko zer lortu behar dugu? Ikasle hauek gai izatea berritzeko, egokitzeko datozen aldaketei, besteengan ezberdintzeko gaitasuna izatea, eta hau zuen ustez irakatsi daiteke? Bueno, gure ustez gutxienez landu eta entrenatu beharko da. Eta hori hezkuntza ekintzailearen bitartez egiten da. Hartzen baditugu OCDeko paperak, OCDean esaten dana da, ekintzailetza hezkuntza fase guztietan irakatsi daitekeela eta sustatu behar dela. Ez bakarrik etapa batzuetan, baizik eta hezkuntza sistema osoan zehar eta etapa ezberdinetan. Ekimen ekintzaile honi esker, ez ezaguna den lan mundu bati eta helduen bizitzari aurre egiteko egoki prestatuko ditugu gure gazteak. Orduan, gure helburua irakasle bezala izango da ikasleen gaitasun horiek garatzea, ikasle hauek langile onak edo enpleagarriak izateko, pertsona aktiboak izateko eta ekintzaileak edo barne ekintzaileak izateko. Gure ustez, irakaslearen papera zentzu honetan funtsezkoa da, ze guk ikaslei ekintzaileak izateko eskatzeko, pizka bat ere ekintzaileak izan beharko genuke. Hau da, bilatzen duguna da, irakasle ekintzaileak zentru ekintzaileetan ikasleak ere ekintzaileak izan daitezen.
eta ikasleen eredu gisa. Zeren gure ustez ez da ikasle ekintzailerik egongo, irakasle ekintzailerik gabe. Orduan, saiatu behar gara ikasleen eredu bezala jarduten irakasleak garenok. Orduan, beste honek zer implikatzen du? Pizka bat gure esfortzua, gure lasaitasun gunetik irtetzea, gero gauzak edo akatsak gelan egiteari beldurrik ez izatea, guk ere esfortzu bat egitea, ikasleak ere esfortzu hori egin dezaten, eta noski gure konfort gunetik irtetzea. Normalean hemen eroso sentitzen garenean, gauza berezi gehienak hemen gertatzen baitira. Eta gu arrisku hartzeko erabakia hartzen badugu, behar bada gure ikasle hauek ere arrisku hauek hartzeko gogoa edo asmoa izango dute. Saiatu behar gara hori eurei trasladatzen. Zergaitik, zeren, ekintzailetzari buruz hitz egiten ari garenean, bai, lehen esan dugun bezala, ideia bat, akzio baten gauzatzeko gaitasuna da, baina gure ikasle guztiak enpresa bat sortuko dute, ez dut uste, baina zer eskatuko zaie gazteei gaur egun? Barne ekintzaileak izatea. Zer da barne ekintzaile bat? Barne ekintzaile bat da beste pertsona baten kontura ekintzailea dana. Hau da, enpresa baten lanean zaude, ideiak dituzu, ideia horiek martxan jartzeko gaitasuna daukazu, beste batekin komentatzeko, hobekuntza plan bat egiteko, eta gaur egun funtsezkoa da enpresentzat euren enpresa barruetan langile batzuk ere ekintzaileak izatea enpresak aurrera egin dezan. Adibidez, hemen taula honetan, pentsatu dezaket gu ekintzaileetan eta barne ekintzaileetan eta ze ezberdintasun dago bi hauen artean laguntza, autonomia, segurtasun ekonomiko arriskua eta arabakiak hartzeko orduan zer ezberdintasun dagoen ekintzaile eta barne ekintzailearen artean. Garrantzitsua da pentsatzea. Eta honez gain, oso garrantzitsua da ikustea ekintzaileek abantail eta desabantail batzuk izango dituztela eta era berean, barne ekintzaileek ere abantailak eta desabantailak izango dituztela. Orduan, gaur argi itzi nahi duguna da, hezkuntzan ekimen ekintzaileari buruz hitz egiten ari garenean, ideiak ekintzetan eraldatzeko gaitasunari buruz hitz egiten ari garela. Ez gaude enpresak sortzeari buruz hitz egiten, baizik eta ideia bat izan, ideia horretan sinestu eta aurrera eramateko gaitasuna izan behar dute gure ikasleek. Gure ikasle hauek hori egin dezaten funtsezkoa da ere irakasleok hori sortzeko guneak sortzea edo gu ere arrisku horiek hartzea, ideiak martxan jartzea ikasleentzat eredu izaten saiatzeko. Era honetara ere eurak adibide bat izango dute. Eta saiatuko gara irakasleak ekintzaileak izaten, eskolak ere ekintzaileak izaten, horrela gure ikasleak ere ekintzaileak izan daitezen.